Kaixo ondoni, eskerrik asko aigurira tortzeagatik, gaur gultzen zehar adierazpen ezberdinak bildu nahi genituen aiguru puntu oso webgunerako. Jotatik adierazi gutea prentsa bat bidaliko zutela, akordia lortzen bazan edo ez zen garbi, baina gaur gainean zer komunikatu bat bidaliko zutela adierazpenak ez oraingoz. Sozialistaren entzuenia ere antzeko izan da, email bat jaso dugu. Eta justu horrentxe, publiko egin da alderdi bakoitzak dira edo noarraren bitartez, zeinean akordio bat lortu duten, biharko investidurako, beharrezkoak dian behatzi zinegozio horiek lortu, eta beharren ez alkate izateko, eta bai Jose Izagirre alkate bade, zein da zure gogorrazioa? Honean entorre da, kalean nikoa da, publiko duela gutxi egin da, baina jendearen ahotan dabil, eta honean entorre da, bederatzi edo 10 pertsone gelditu naute, eta denak ere, nik uste bere sentsazio oso antzekoak zituztela. Tristura eta haserrea. Jendea aldetik triste dago, sumatzen dudako bere botoak, edo Andoni eman duen botoak ez duela ezertako balio, eta nahiz soilik EH dituko boto emanez, beste aldeetako boto emanek ere gozatera pentsatzen dute, eta haserre daude, ikusten dutelako, herri mailako akordio bat beharrean, lehen etxidela, herritik kanpo edo herritarrek bozkatu zutenen kontrako akordio bat. Egia da, zenbakiak ematen dutela, hori hala da, baina nik uste herritarrek maiatzaren 26an guri hainbeste boto eman da eta horrelako tarteak irabazita mezu bat eman zigutela. Zuek bidatu behar duzuean doain, besteekin elkarlanean eta besteekin akordioa lortuta. Guk hasiera-hasieratik hori argi eduki dugu, eta horregatikan egin ditugu bilerak eta proposamenak, baina ikusi dugu zoritxarrez, gure borondatea gailendu beharrean, gailendu dela beste borondate bat zala, hori alkatetza ezen batean. Lehin beran gabiltza eta behin hori zure balorazioa, zer egiteko esmokazio zikonen aurrean, zein da zuen reakzioa? Arratsaldean 6:00 agerraldi bat egingo dugu, alde batetik jendeak gure ahotik entzun nahi dudako, gertatu dena, batzuk ez dutelako ulertzen, beste batzuk haserre daudelako, eta orduan guk egingo dugu agerraldi bat. Agerraldi hortan herritar guztik daude gonbidatuta, eta guk nik hartuko dut hitza eta aldetik azalduko dut azkeneko asteetan gertatu dena, eta baita ere lasaitasun mezu bat ere zabaldu nahi dugu. Biharkoari begira, denok izango dugu gure tristua eta gure amorrua, baina investidura ekitaldi hortan denok ere lasaitasunez eta ardura zokatu beharko dugu. Eta nahi zure aldetik eta zuen partetik zer gertatu egun hauetan. Zuek bakakizue, kargo hartzek italian azkeneko 2005 eta 2011an akordiorik ez badago alderdi bozkatuenak hartzen dula agintean makila, orain 2019an hori gertaziteken edo ez, eta nire galdera da. EH zer egin du behatzi boto horiek lortzeko? Saiakera bat egonda, bat baino gehiago, pentsatzen dut relatoa hasiko bat, bakoitza bereak kontatuko, baina EH aldetik zer saiakera egin dira? Guk hauteskundea maiatzaren 26an izan ziren, eta maiatzaren 28an agerraldi egin genuen balorazio eginez, hauteskunde emaitzen balorazio eginez, eta alderdikin erronda bat abiatuko genuela esanez. Agerraldi hori egin aurretik deitu nien bai Podemos, bai PSOE eta bai EAJ-ko alkate gaiei, esanez beraiekin bildu nahi genuela horrengo egunetan. Ostegunean bildu ginen alderdi sozialistarekin, eta bilera hortan bere onartu ziguten emaitzak oso argiak zirela, errezera zirela, baina zenbakiak ematen zutenez, saiakera egingo zutela aurkezteko. Orduan, bi posturak argi gelditu ziren.
Podemosekin ere egon ginen, eta Podemosek esan zegoen ezan, behiek ulertze zutela, herritarrek mezu argi eman zutela, eta guri zegokigu da akatetza hartzea, eta adostasuna ezberdinekin lortzea. Eta hori da. Eta horretaren aldetik, hasieratik ikusi genuen, nolabait, nahiko ieskor edo zimentza da. Hau da, asteartean deitu nionean, Mari Joseri esan zidan, aste honetan, oporretan gaude eta aste honetan ez gara bituko, gero astelenean bildu ginen, baino oso ordu zehatz eta egun zehatz batean eta zan protokolozko bilera bat egin genuen, eta guk behin elkarlanerako proposamena bidali genienean, joan dira luzatzen, eta atzo arratzaldeko 6 eman ziguten bilera. Eta behin bilerara joan ginean, esan ziguten zuen proposamena oso ondo dago, baina gu osoekin egia negoziatzen. Orduan, hor ikusten da, borondate bat egon dela hasiera-hasieratik EH Bildurekin elkarlana baztertzeko eta PSerekin egiteko. Hori ikusten dugu. Baitz, eta birudi akordio bat ez da bakarrik investidurako, eta birudi badaketa bat egin dutela gotenean, eta hori pentsatzen dut egun batzutako lan izan dela, bestetik ere bazirudien guantxe arte misterio zegoen, egongo da ez egongo, adostasunak bilatu behar dira. Hau denbora luzez zueiz aukerarik egin bat izan azan? Ikusitzen duten? Ez, inoko momentutan. Aukera bakarra zegoen azan, beraiek ez akordiorik ez dortzea PSerekin, hori izan ziguten guri, eta ondorioz Maiderrek ez zuela aurkeztuko bere hautagaitza. Baina baita ere esan ziguten, Maiderrek hautagaitza aurkeztu bat zuen naiztak gobernu koaliziorik ez egon, beraiek botoa Maiderrek emango ziotela alderdiak alagintzen ziolako. Hor, iritzi ezberdina daude, interpretazio ezberdina daude, guk ikusten duguna kasu honetan, eta handoan izateta, egon da borondate argi bat EAJaren aldetik, Maiderren hautagaitza oskotzeko. Eta bide batez, EAJaren alkate gaia baztertzen. EAJaren edo EH Bilduren? EH Bilduren alkate. Ondorik, jarraituko dugu, pentsatzen denzuk jarraituko duzula oposizioan, eta jarraituko dugu elkarren berri izaten, eta zure sorte egin konena. Mil esker.